lehenengo eta behin, zerbait nunbaitetik gazteagatik esan, gazteei zuzendutako sail bat dela. Gazteak esaten diranean oso ondo ez dugu jakiten, uste zein egadi buruz ari eran izketan, baina, nik esango nuke 16 urtetik aurrea 16, 17, 18 urtekoen interesekoa izan daitekela, eta beste askoren ere, beti kontraesan hortan eroitzen naiz, aurkezpenean esaten dut gaztentza dela, eta gero aldi berean esaten dut jende guztiarentza dela, eta hola, sinistutan nago, baina, literaturan ere sailkapenak egin behar izaten dira, eta gazteei zuzendutakoa dela esango dugu. Protagonista gaztea da, Larraitz izeneko 16 urteko neska bat da, neska euskaldun bat, famili euskaldun langile bateko alaba, beste bi neba dituena, eta historia, hain justu, 1984 garren urtean dago kokatua. Hemen zaudeten batzuk bizi izango zen ituzten urte horiek, Euskal Herrian urte zaiak, baita urte ederrak ere, borrokarako urteak, zenbat jenderentzat, zenbat testu ingurutan, novelaren kokagunea hori da, ez da novela historiko bat, baina momentu horietan gertatzen da Garbiñek kontatu digun histori hori. Eta, novela guztietan edo ia guztietan bezala badago gertaera, tragiko bat, kasu honetan, edo gertaera bat behintzat argumentu guztiari bidea ematen diona, eta egunkari batek jasoko duen gertaera, hau da, mueren 3 terroristas en un tiroteo. Hori da pixka bat novela aurkezteko orduan, protagonista, urtea, testu ingurua eta gertaera. Hori nola izaten zen, literatur klasetan nola eragusten ziguten definizioak horiek izaten ziren. Novelaren komentario de testu egiten genuen. Protagonista, lekua, urtea, hori etxek dira. Eta idazlea Garbiñe Uge da. Garbiñe Uge da ezagutzen dutenek, jakingo dute, lan asko egin ditula, era guztietakoak, baina, ni horta baino gehiago irakurriko dizuet liburu honi egin dion, irakurleari egin dion bere buruaren aurkezpena. Garbiñe Uge da goikotxea, lana izan da nire eskola. Kazetari, marrazkilari eta diseinatzaile aritu naiz oso gaztetatik. Baina literaturan murgiltzea eta bereziki gazteagoentzat idaztea izan ditut nire erronkari gozagarrienak. Lekuko asaiak ez dakar autobiografia izpirik, baina esperientziatik kontatuta dago. Larraitz protagonista bezain galdua, amorratua eta bakartua sentitu nintzelako neu ere 16 urte nituenean. Hauxe aurkezpen orokorra, eta, Garbiñek kontatuko digu beste pixkan novelari buruz, eta, galdera batzuk ere badauzkat berari egiteko. Egia esan da ez dakit ze kontatu, zer kontatzen dudan, kontatzen badizuet, ez dezue erosiko eta ez zeko meni. Orduan, esplikatuko dut zergatik jo dudan garai hartara. Iruditzen zait, idazten danean sinceridadea zor dela, ala iruditzen zain eri. Eta batez ere gaztei zuzentzen garenean, ez diegula zor relatorik edo ez diegu zor ez dakiz ze garaiaren eskema. Zor diegu gure sinzeridadean, nire uste arruan, nahi badezu ez. Zor diegu esplikatzea guk nola bizi izan genuen. Eta hoxe egin dunik hemen, bizi izan nuen garaiura erretratatu, ez du esan nahi hor kontatzen dien gauzak niri gertatu zaizkidanik, ez da urrik emane. Baina, uste dut garai horrek merezi dula erretratu sinzero bat. 1984 jo dut, zeratik 1984 eta ez 85. Urte batean kokatu beharra naukan, batez ere sinesgarritasun bila, nebilelako, eta urte bat aukeratu nun 1984 batetik ni orduan oso gazten itzalako,
Eta beste batetik, George Orwell asko gustatu zaitelako beti, eta esan nun, bueno, arek 1984 jarri badu, nik ere bai, hala. Eta hola egin dut pixka bat atzera, nire bizitzan atzera, eta nik 15-16 ezakiz eman ditun orduan, garai hartara jo dut, batetik mito batzuk ere buskatu nahi ditulako. Esan barra dago, garai hura indarkeriz beteta zehola, baina indarkeri bakarra etzan politikoa. Indarkeria bazter guztietan zegoen, gurasoak ere indarkeria erabiltzen zuten, nik ala bizi izan nuen, Indarkeria bazter guztietan zegoen, hitzeiteko moduan, toki guztietan. Eta hori da pixka bat hemen gutxi gora bera azaltzen dana. Era berean, garai hartan, garai hontan bezala, gaztek grina berberak zeuzkaten. Edo geneuzkan, ez? Gure lekua aurkitzea munduan, lehenbizita behin hori, eta maitatua sentitzea, ez? Eta maitatzea era berean. Orduan, bi osagai horiek baditu novela honek, ez du esan nahi maitasun histori badanik, baina bai, maitasunak tokia handia daukala. Indarkeri guzti horren erdian, hori zalako bilatzen duna. Eta ez dakiz errollo botatzen nahi nahizen, galdeia zu beste zera. Garaitik hasi zera, eta egia da nire aurkezpenean, ez detela esan, normalean novela bat saltzeko erabiltzen da esloganik eta esaldi biziana. Maitasun historia da, egia esan, gaztetan, heldutan eragin, gaztetan gehiago inor ez da salbatzen, eta hala hode, esperientzia horretatik, ez? Maitasunetik eta gero desamodiotik ere baita ere. Eta hola, hitz ponposon bat esateatik, besaleike baita ere, akaso novela iniziatiko badala, ez da? Da, azkenean, gazte baten inozentzia, hautsi egiten da novela honetan, eta bide berri baten hasiera da. Ez duen esan gabe utzi nahi, maitasun historia bat dela, ez? Berak esan duen bezala. Nik galdatu nahi nizuna hala ere, izenburuaz, Sasi Eskola. Zergatik, Sasi Eskola? Batetik Sasi hitz hori, garaiari oso lotua dagolako, ez? Sasian ibiltzea, eta baina Sasi Eskola berez piper egitea da, ez? Eskolan piper egitea, eta nik aitor dut, piper asko egin nola, gaur egun ez dakit hori esan behar da, edo animatu behar dan jende hortara, nik animatzen ditu piper egitea, ze kristo. Garai hartan, bizitza ez zegoen eskolan, eta gaur egun ez dakit nun dagoen, baina uste dut eskolan ere ez dagoela. Beste toki askotan ere badagoela, eta bizitza bizitzeko da. Eta hain justu bada, komatxo artean aldarrikapen bat, ez? Eskola ongi da, baina eskolatik kanpo dijoa bizitza eta guazen zer dagoen ikustera. Eta garai hartan gainera, sekulakoa zen, bizitza kalian. Kontrakoa zen, ze arrazoi daukagu guk eskolara joateko. Dena kanpoan dagoenean, grina guztia kanpoan daudenean, eta bazan garai bat oso konstruktiboa, komatxo artean, dena egin nahi gendun, bizitza aldatu, Euskal Herria eraiki, eta Euskal Herria eraiki zentzu askotan, ekologiatik, feminismotik, nahiz eta mila tokitatik, nahiz eta gero etzien gurutzatzen. Behar bada gaur egun transversalagoa dira borrokak edo ez dakit, ez? Feminismoaren kasuan, gure garaian feminismoa beste zerbait izan, oso getoa zan, iaia, eta ez dakit. Uste dut gauz horietaz denataz kanpoan ikaste gendula. Eta askotan behar izate genitun aitzakiak eskolara juteko, eta horiek ez genitun aurkitzen, ez da? Eta, hori da pixka bat. Bai, gu, eskolan ez gara asko ikasitako. Ez eskolan, ez da unibertsitatean ere. Ia dana kanpoan ikasi dugu, eta hori nik uste Garbineren biografian ere asko gustatu zaidan, edo behintzat gure garaiko neskak identifikatzen geran kontu bada, ez lanaren kontua, hori. 20 urtekin berehala hasi ginen lanean, danak kalean zegoelako, eta eskolan, unibertsitatean ez gendulako ia apenas ezer aurkitzen. Eta horrekin jarraituz galdetu nahi nizun, gure 16, 18 eta 20 urteko alabak uste duzu identifikatuko dira larraitzekin, edo ikusiko gaituztela, beren amak ikusiko dituzte novela horretan.
Bueno, nik uste nire alabek parra egingo dutela, ze nire alabentzani haien ama naiz eta beraz gaztetasunik izan ez duen persona bat, ez? Edo ez dakit maite mindu eztan bat, edo hola ikuste gaituztelako, baina, bueno, nik haien solasetan hemen ikusten ditudan gauzak ikusten ditu berdin. Bakartuak sentitzen dira, nahiz eta telefonoa etengabe dantzatzen duten, oso bakarrik sentitzen dira, beren lekua aurkitzeko sekulako arazoa daukate, maite minez urtzen dira, maite minak ere gogor jotzen ditu. Uste dut gauza horiek ez direla aldatu, 84 honea, eta ez dut uste aldatuko dianik beste 100 batzutan ere, ez? Uste dut hori adinari oso lotua daola, adinari lotua daun bezala, bueno, adinari edo bizitzan aurrea egitea askotan da inpaktu handiko gauza bat ikustea edo bizitzea, ez? Eta horrek laguntzen digu evoluzionatzen, umetatik gazte garaira pasatzen, gazte garaitik heldutasunera eta heldutasunetik zartzarora beste horren beste, ez? Beti bada zerbait inpaktatuko gaituna eta etengabeko mugimendu hori da, ez? Eta hori hemen badago eta gaztek badut, eta uste dut problemak berdintsua diela. Orduan, espero dut gustoko izatea gazteek. Eta ikusten diezu garai hartako borrokarako grina, edozein borrokatarako, borroka sozialetarako bintzat. Bueno, nik uste gogoa badagoela, baina eraberian etsipen handia ere bai, ez? Guk orduan ez genduen asko kuestionatzen, egin behar da eta egingo deu, ez? Hori izan da gure maxima bat, Euskal Prentsan aurre egin behar izan dugunean, adibidez, nola, egin behar da, egunkari behar deu, iningo deu, eta etzi zaizkion bi buelta ematen. Nik uste duen galdera beste bada askotan, ez? Baina zertako egingo dugu manifa bat, zertako egingo dugu, total, beti azkenean ez du zertarako balio, ez? Etxipen hori da niretzate txarra. Uste dut hor transizio txarra hortan, hor daudela gaztiak, ez? Emango diote buelta dudaik ez daukat, eta teako zaie grina ona eta txarra. Bueno, eta garai horiek utzita, bestela ematen du gure gehu zartzen ari gerala. Soinu banda bat jarriko bazenio testu honi, zer jarriko zenio ez? Bueno, 1984 zai gean ez, eta Euskal mundua erretratatzen ari garen ez, dudarik gabe Itoizek izango luke lekua, Errobik izango luken bezala, eta Niko Txartek izango luken bezala. Eganek ere bai, seguraski, pentsatzet ez, Eganen bersio hiedanak. Horiek dira, zel rock radikal basko edo deitu dan hori 87an edo etorri zen, 84an oendik ez ginen hor. Bazeuden punkiak, punki hardcore hori bazeon, oso lumpenekoa zen, oso toki txitakoa, oendik ere. Baina musika zabala nik esango nuke Itoitz dela, eta nik oso gogoan duen nire inguruko neskak nola maite mindu ziren denak Juan Carlos Pérez ez. Bueno, nik errobi nahiago non egia esaten nahi bat zuen, baina izan, hori da gure soinu banda ordukoa, esango nuke hori dela. Ez dakit ino galderak egin nahi duen, bestela, bueno, galdetu nahi nizun, esan dugun bezala 3 liburu osatuko dute saia, ez dakit aurreratu edo badakizu nola ze segida izango duen testu honek? Oendik oso ondo ez, ez dute gezurrek izan nahi, eta oendik ez dakit oso ondo. Hemen erretratatu dena da, emakume neska gazte baten bizitza da, hari sekulako kolpe eman dio ikusi duen gauza batek, eta oendik hor txundidura hortan dago. Begibistakoa da hurrengoan txundidura horri buelta emango diola, eta oso litekena oso gauza konstruktiboa ingo dula, bere bizitzan. Baina gehiago ez dut esan nahi, ez daukat oso borobildua buruan. Ez dakit, guk ez daukagu asko gehiago esateko. Nahiko berriketa indenik behintzat, egun osoan, nahikoa dekagoz. Badaukazu galderarik edo jakin minik. Bueno, animatu novela erostera, zuen inguruan dauzkatzuen gaztentzat edo zeuentzat nahi badezu. Eskerrik asko. Nik azken gauzatxoa esan nahi nuke eta
ez da nire buruari propaganda, baizik Elkar argitaletxeari iruditu zait oso prezio ona jarri diola liburuari, benetan eskertzekoa da, 11 eurotan jartzea liburu bat, prezio popularra behar ditugulako eta aitzaki geuki ez dezagun erosteko ez da.